hementxe gaude, Arriola auzoan gaude, hain zuzen Deba eta Itziarren arteko auzo hontan, eta bertan saka ganadutegia kokatzen dugu. Eta aspalditik existitzen du ganadutegi hau, hain zuzen ere 100 urte baina gehiago badira existitzen duela. Momentuan gutxi gora bera 200 buruko ganadutegiaz ari gara hitz egiten, eta danak erabiltzen ditugu zezen jolasetarako, sokamuturrak eta horretarako erabiltzen ditugu. 200 buru horietatik danak brauak dira, danak arraza horietakoak dira. Hemen ez ditugu azitzen beste mantzuak diren eta beste arraza horietakoarik. Bakarrik horretarako erabiltzen diren animalia baizik. Ez dira ipurdia tabletan geratzen dianak eta zai egoten dirana baizik eta zezen plazzatik biltzen dira eta juten dira bereien modura eta azkenen ere nolabait mesedegarria da ikuslegoarentzako. Egia da Tolosa azkenen herri bezala 4-5 egun horietan denetik egin behar dugula, zezen txikiak edo ertainak, sokamuturrako animaliak eta baita ere gero arratsaldetan egiten diren ikuskizunetarako. Guk gehien bat fokalizatzen dugun animalia izaten da arratsaldeko ikuskizunetan, Hemen sakako okuioen gaude eta gure lana da betikua. Goizien belarra, lastu eman, pentsu eman, neguta du da, hemen normalien beti oten da lana. Hoi neguan normalen igualde txarrekin da barro zartzen ditu gehienak, dana ez zartzen, 200 buruen goia, baina egun da bertan marratu bai, eta gau udan larrean, kanpoa. Udan barruen gutxi, kanpo nagoetan, animalia kanpo nagoetan. Ez da burukan alkar gautzen dut eta kanpo nagoetan. Burrukan edein, gizu burrukan, ateko ematen dio, belarra, lastua, hartua, danetik pixkat, danetik. Hemengo gorrio, por ejemplo, eta beste pez batzu, hongoia osteunian. Hauek, bi hauek. Hau hongoia osteunian gizien eunian, beste hau ez, hau porque hau flako da pixkat, eta gero hau hongoia igandean, beste handi hauek. Berren badagoetan eta handi txiki, por ejemplo, osteunian emango ditu 10 bat, urtetik bi urtea. Ostirelen gehu mine eunian, beste 8 bat, geoponik ematen ditu. Geho igandean ja euni fuertina, guretzeko eunik honena, porque kanpo jendea asko guten da ikustea, beste 8 bat. Astelenian beste 8 bat, azteten beste 8. Osteunien por ejemplo ematen du bizket txikiak jende hartetzeko, animatzeko. Hori. Eta geho igande pixka hunditxu ego, rekortari jende kanpo ditotzen da, orduan pixka hundi ego. Eta astelenian herriko jende hartetzen da asko, orduan ematen ditu pixka ibiltzen dana. Ez mila hundi emateko herriko jendientzeko ibiltzeko. Eta aztirten bai. Horri importantean guretzeko da igandea. Kanpo jende etortzen da. Eta ikuste guanak pixka nahi ikusi, zezen ganagoa nahi ikusi. Hori segun jendiak, zertetzen guanak. Rekortea ertetzen baldin mau, zezen entzeko okerro. Moskor bat ertetzen mau, zezen entzeko obio. Eta jendientzeko ere, rekorte hori hona dira, rekorte batzuk inda jendi, baina jendien ezateu harpatzia. Parrez pixkatin da harpa, mini eman gabe, inorre, baina harpa, lurri bulta ikusi. Ni uste beldura dio nik zezenak izakie. Nik uste bere oituro hori dela harrapatzia, eta juten da harrapatzia hori da bere lan. Horteko jaio dia zezen hauek, jende harrapatzeko. Bestela, helik existiko.